Kaixo guztioi, Kutxak gorrengan pentsatuz sortu duen bezeroarentzako arreta zerbitzu berria aurkezteran atorkizue. Orain arte, komunikazio esi bat egon izan da Kutxan kudeatzailearen eta bezero gorraren artean, eta esi hori ezabatzera datorra zuzen Kutxak sortu berri duen zerbitzu hau. Zerbitzu berri hau nola erabil dezakezun? Oso erraza da. Lehenengo, hitzordua eskatu behar diozu zure kudeatzaileari, Kutxanet bidez edo Kutxako zure ohiko bulegoan adieraziz. Kudeatzaileak erabakitako egunean eta orduan hartuko zaitu, eta zeinu mintzairazko interprete batekin harremanetan jarriko da webcam bidez. Horrela, edozein gai hitz egiteko aukera izango duzue kudeatzaileak eta zuk. Zerbitzu berri honi esker, Kutxako zure bulegoan erosoago sentitzea, eta horrekin gure helburuetako bat, gure bezeroengandik gero eta hurbilago egotea eta haien beharretara egokitzea lortzea espero dugu. Zain gauzkazu!